Gastea. Baniri iruditzen zait kristoren aukera, nik ondo ez dakit eta egin behar aurrera. Urkizek doinuek aslatza du egoera. Ona egin diogu libreari arrera. Ona egin diogu libreari arrera. Foko hauekin itxun ta ematen du mina, ta ematen du mina. Bai, baina guk badugu abesteko grina. Eta nerra guantaten enbierra legina. Ni horrela kantatzen publikoan ezina. Eskerrik askoen are saratze gina. Eskerrik askoen are saratze gina. Eta gaurko saioa, hau da hau laburra, hau da hau laburra. Baia ordu erdi zen emongu eburra. Gerokoak hobeak dira hori iruzurra. Laster kantauko dugu gugure agurra. Errimak endu dita hau azken apurra. Errimak endu dita hau azken apurra. Ta gaur urbildu dira lau lagun inguru. Pasatzea dugu zedeta elburu. Ta kuadrillakoren bat falta da seguru. Nik behintzat pasaditut milaka apuru. Ta nire gurasoak orratzen ditut. Ta nire sudadera kopia udidazu, kopia udidazu. Kuadrillakoa gara hori dukazu. Eta deustu herria, eta deustu dugula herria ta aizu, herria ta aizu. Obeto lotzen dazu eta niri enkazu. Eta herri erdiak sapia kopiatuta, sapia kopiatuta. Hortik banu, hortik badutelako asko banatuta. Hori handar dauta jai batzordean kulpa. Txisteak ere ditu eskuna puntatuta. Nire txisteak dira apurka, apurka. Nire txisteak dira apurka, apurka. Gaur ez gara ibili, nire uste zain txarto, nire uste zain txarto. Ta nire uste zibili gara anelarto. Belarriak taponata dauzazuelako.
ba nire bertsoekin geratu naiz bapo. Gaurkoan profesionalak gu eugarelako. Gaurkoan profesionalak gu eugarelako. Eta gure bertzuek egon dizaparte, egon dizaparte. Laparra daukagun ez Deustuko alkate. Deustu eta Bilbo artean ez dugu nahi bake. Egin behar diozue Bilbori atake. Mosu bana hartuta nahi dozuen arte. Mosu bana hartuta nahi dozuen arte. Eskerrik asko etortziaren ikusten aita eta ama. Eta entzule parkatu narde txarto kanta dugundana. Espero dugu gusta izena bertso eskolako lana. Eta oinia zelan ikusten dan beti dogunik gubetik eta gubetik panorama. Gaurkoan guk egin dugu lotxa guztiak orlaga. Ta zuek egin duzue gurekin barre algara. Sentitu dadin Deustu aldean bertsolaritzan taupada. Oso ondo pasatu dugu gaurreta berriz bueltatuko gara. Bete ditugu ba, behintzat gure nahiak. Jone gustatu zaizkit zure gaurko gaiak. Pertsonajei gartzea ez dugu hain zaiak. Eta euki ditugunez momentu alaiak. Goraka txiporreta eta Deustuko jaiak. Goraka txiporreta eta Deustuko jaiak. Gaurko saioan
egon garen ez gulaurok horren gustora. Naiz ofizio bat eta nordan hor asmatu egiteko froga. Hanka luzeak doinu nasketak utziaz behingoz albora. Gure atzetik datozen horiek nahi nituzke kargo gora. Gualtzauntara igo ostean edo nor etor daiteke gora.